harrituta. Nire taldean beste suhiltzaile bat besterik ez naiz. Behar bada, gure lanari buruzko estereotipo oker asko dudu oraindik. Zatoz nirekin. Zuak, itxaltzeaz gain, gauza gehiago egiten ditugu. Trafiko istripuak, ur eta gas iesak, animali salbamenduak, pertsonenak, etxe bizitzak ireki. Ahaztu estereotipoak. Gure indarra talde lana da. Eta gogoratu, garrantzitsuena prebentzioa da. Eraginkortasuna, bermea, lasaitasuna. Esku honetan zaudete. Eskurik onenetan.